jendio iztia beste forma bate. Hobeto, okerro. Gu oso ondo bitz eginean. Zea, pobre baino ondo. Baina gara baten basarrein bizi mudu lasai egite genuen, eta kontentu bizi ginen gainean, gauza gutxi egin. Gutxi egin, gauza zehako. Itzugarri kontentu biniko, izote, ze kontentu bizi ginen. Oango batzen baino ez dakit, oango batzen mucho ador esto, pero ez dakit. Beharra, baina zeiten du guain, sartu iten geha, beharra onta sartu gehiago. Presaka bizi. Bai. Presaka, oan, dana presa baten, etxe nik usten dugu gure zehakin, alabak zehakin da. Dena dirua, eta presaka, hoxe da, aldakuntza hori hindu. Baina aurrera pena asko dago, hoi bai, konprenditzen du, gauza asko ondo daude, baina beste asko ez. Ez zine, izango du dena gaizki donik, ondo hori badago. Baina nero zen, beste bizimodu, ba, lazaia, ba, nik ez egiz ezane. Baina alkarrentzako, inbirillata, Bizitza ez pentsatu guen bezalagoa izan zen egin. Bizitza oso gaurra. Guen baino inbirit jautzio. Konformidade egitio. Ta konfientza egitio. Etxen, por ejemplo, etxen ginen, oiak itxen abesten. Abesten, leio irikita, abesten. Hola zan gure bizimodu, Bizimodu egona, bueno, gure Marianek esaten da, ama, ez ez usan lehen hau hobetoko bizitzenetela, guen baino. Ez du hori esatea, ez genduken garko komodidadek. Baina genduzken beste gauzak igual hobek gongo baina. Ez radioa, ez telebista. Nigo horatzen etxian etorri zen radioa, nea nahi ajuntzen itzazora, eta ekartzen du, zertzenua, ze poxa. Hori bai, denantzako genduen ilusio handia. Hori bai. Oan igualdak aizkik, bo zapata pare, etxian, ze jantze ez dakeula. Baina hola azitakuek ez gehiago. Ta izate bat nuen apagata pare bat, hankutzik pelotan jokatzen. Zaten ni pelotan asko biltzen izan, da hausteko bildurrakin. Zaten beste getzen, dira egizaten, beste pare ekartzeko gu amunazanak. Ta gu oso pozez bizi ginen, oan bino, Pozak egin jokin, gaztetia. Beste gauzua zen, oango egin konparatzeko. Oan, nik netzako, ez da giba, jolazten gaur jendiak ez daki gu ibiltzen ginen bezala. Gu jolaztu asko iten genuen. Jolaza bai, divertigarri bai. Oan ez dituten sumatzen alako jolazakin ez da gitzen. Oan ibiltzen ez dien bezala. Oango umeak ez dakitxe jolazten. Orduan umek izaten zegoen hola karretile txikik eta nea nahi zanake dana behag etxe zegoen. Baina oango umek dana egin da eroste zaie. Eta kaja bat, jaboi kaja bat, eta kurpila jarri eta karrua. Han sartut, ala, soka batekin tiraka, eserita, karruan, eta ibiltzen gina, Asko ze imaginazi, kreatibidade gehiago zehon. Jolasteko ere, gaur bezala, jolasteko gozik ez genuen izaten. Zegonakin, itxen genuen, igual, zuaitzaen ostua bildu, bai dirua zian, eta horrela, zegonakin. Beda, lori oik, hoi ginen arroltzak, hai ginen esparreguak, hai ginen porruak, hori ze, dakaizkit belarrak, jute ginen bila, klaro, hor du, hau dena zela jasa. Haikin jostatu, ez genuen katxarroik, ez genuen jajatxuak eta hola beti hor duen etxamazurik egin hori denak balio zuten jostatzeko. Ongo miek, dik ez, dara, bizikeletie, bat, este, hau bestie, baloiek, onak, danak. Denetatik, eta iruitze zaiote, gurasuk dena eman behar diotela. Behin eskatzen maute... Orduan, atzen bezala, eta nik erratut den zer gutxikin, eze konten ginen, horra. Oren gazia, haizun, zer lania hasi da, seitun gotxia.
Oain nahikuak ateta, ezei ez jate estimatzen. Ez errez, berri jazo zehatatzen ma, oaxe bihote, berri jo esi. Oain dana dekia, da ez teus konforme. Da dana dekia, da ez teus konforme ez teus. Gaur, gazpatona behen duen. Ila ez den duena, gordetxe den duela. Dentsazun. Da, gaur berez, gazatzea da nahi. Niga. Que son dos días a vivir. Da, hoi baina anutze jo txarra egin, ez da dikustenik. Garko gazien zego. Baina, zu horrein, nien hau zelu da. Endia gazatzea behin bau, diru bau, endia enda. Dana preparatu bau da, nien hau zelu da. Ni konforme bizitzen du, nezen edo bau zen, sekula ez dute zen inbirik izan du. Eta hoa ingutxu jo gainea, pagata zen inbirik. Zaten inbirik edo jendeik ikustetu nek, zera, ah. Bat izan da bi nahi dituenak eta bi izan da lau nahi dituenak, eta ni bat bali mez batekin konforme eta bi bali mekiut, pues jazta. Iru ezin ditut, pues jazta. Iru ezin ditut, pues bat ez, eta kitxo. Zatikan, ez zaila zu nahi, aberatzak, gu, nik azotan, aberatzak, ni baino etortza inor bizi. Kontentu, detenak egin. Eta ez zaten, ni baino beto inor bizienik. Diru gutxi daula, baina diru bak ez du denaiten. Ez que, ni beti izan gugat. Personia feliz izateko, gauza txikizit nara felizia, ja, eh? Ojo, hor eh? Kontu hori, eh? Gauza hundi izetan, niko diotzen felizia ikusi inoi be. Gauza txikizetan, nola hotxe gauzetan. Launtzeu baino, ez da zorion txu izaten diru gendekin duna, eh? Diruan gainean, baino beto dago. Baino, bestela, bizin modua elkarrekin amateotea, ordu bat. Asko zegoetu. Launtasun egin jo. Zer da ondo bizitzea, diru asko egitea, ez da bakarri dirua. Bila gizarte hon batek jo, bai. Batez be.